Egin unoruer, gugia etxepare liseoko ikasle zumait, ni Xaxi Obiaga deitzeniz, Sibeotarra eta Barkosekua. Ni Maika Etxeberri deitzeniz eta Lexantzipua. Eta ni Leire Kazamajuliz, Suhitakua. Beaz guk maskadaen gai aipaga izanen dugu, eta hasi benoleen huna gurkezpena norkibidia. Lehenik jakin behar den maskadak Siberun egiten dela, eta ordin Xaxik Siberuan deskribapen jabur bat eginen du eta kokapen jabur bat. Ondotik nik maskadak nuiz nurek eta bat dien, esplikatuko daiziet eta elkarrizketa bat ezunaziko daiziegu. Leirek maskadaen pertsonai ezberdinak presentatuko daizie. Ondotik berriz nik maskadak nula egaiten dien. Xaxik informazio zumait gehituko tutu eta aurtenko maskadak batek egin dugun elkarrizketa bat entzunaziko daiziegu. Eta urrentzeko leirek errandugun guziaen ondoio bat eginen du. Justo hasi haitzien, ordean ihauten definizio liabur baten emaiteko, ihautiak dian egutik bedatxilat edo idabehilatik gaiteko besta bat, eta ordean denboa tarte hortan, gentiak idaten du, besta egiten du, eta da libertitze pasarte bat. Ordin, noai hasiko gia Sibeoko deskribapen haikin, Euskal Herriko zazpi probintzietako tipiena da, eta biztanleen aldetik, 2000 biztane dutu, hibuia maule lestak edu, eta mugakik ditu biharnua ekialdin, mendebaldin Nafarroa behera, eta Nafarroa garaia hegoaldin. Lurlan eta hartzaingoan aiden gizarte tipi hoi, udan bortzunko hartzaintzaren unguian moldatuk da, hoi beti lehen bezala, alkartarsuna galtegiten dian bizimolde horrek, ekarri ditu kultuan, ohitura berri edo berezi zumait, eta provintzia osoarentako behartienak, eta Siberotarrak oso lotzuek dia haien ohitura hoier, kantoian dantza eta kultuan orokorki bihotz fahaska partekatuz, beharrezko alkar etxekitze hoi, nahi bali atxikidezak. Horren, oai, esatuko gia galtro bat erantzuna emaitea, hala nola, Siberuko eragina euskal kulturan. Horren, galdera honi erantzuteko eta ahal bezak argi izaiteko maskadeen adibidea hartuko dugu. Lehen parte batetan Siberuko eragina euskal kulturan aipatuko dugu, eta ondotik Siberotarrek maskadetan ezartzen dien edo emaiten dien mamia aipatuko dugu. Siberoa Euskal Herrin ezagutu da zazpi probintzietako tipiena beita, bena goiduko bost geiza garrantzitsu ditilako, bata Siberotar euskalkia, uak erabiltzen dutugulako, eta zumaitetako gogorrena beita untrimitzeko. Geo koblakaiak ditilako, adibidez etxarrun, mario, xarro ebai, Siberotar dantzak, eta maskadak. Maskadak Euskal Herri osoaren egitua da, ihautiak aipatzen delaik ikastola eta eskoletan, bortzaz Siberoko maskadaik aipatzen dira, eta pitzu pertsonai adibidez Euskal Herri osun ezagutuik da. Siberoko maskadetan, kuadroa tradizionala da, bena herritarrek bardin sartzen diten mamia beti berria da. Maskadetan harrigarriak izaiten haldia gaizazmait, adibidez, bost urteko haur bat zaharrekin nahas daiteke, eta hoi aski harrigarria izaiten ahaldaz maitaldiz, eta beti evoluzio bat bermatzen ahalduk maskadetan. Siberoko egoera minorizatuak egiten du elkartasun eta hurbiltasuna badela ebai Siberotaren hartzin. Errentuko dut erranez Euskal Herriko jentek maite diena Siberun da errespetia badela maskada denboan Siberotaren hartzin, eta beti plazerrekin jiten diela maskadakaiak eta Siberotarrak maskadakaiak. Ordean nik esplikatuko daiziet maskadak nuiz igaiten dien.
ordean urteoz bezala, Sibioko herri batek maskada jokatzen du. Maskada urtailan hastapenetik apilaren hastapena arte ikusgai zaitena da Sibioko plaza ezberdinetan. Hots hiu lau hilabetez. Maskadak igandetan jokatzen dira. Herrietan egiten dien bi jokaldetaz gain, maskada beste hameka aldiz gutigoa behea ikusten ahal da beste herrietan. Bena jakin behar da maskadak ez dutela herri guziek jokatzen, biarrazo batia. Lehen herri zumaitetan ez delakoz biztan edo jente aski. Eta bigerrena herri zumaitek euskal sustatzeko egiten duten ekintzak zalantzan emanak ziela. Euskal badakitenak edo euskal mintzatzen dienak ez zielakoz aski, adiez igan urteko espezieko maskada bezala. Maskadaen egitua edo kontzeptzia ez dela aldatzen urte batetik bestea jakusteko bi adibide hartu dutugu. Sohitako adibidea eta gamezigakua. Ordean adibidez gamezigakua dela bost urte iganda, urtailaen hamabian hasi eta apilaen hamahiuan urrentu. Lau hilabetez maskadakai asibioz herri ezberdinetan antzesten ikusten ahaltzien. Horre gutigoa behea eta hamar maskada ikizien. Eta har dezageno aiz sohitako adibidea. Hoita hamar maskada izien horre. Gehenak hogei urte beno habo zutien eta beste maskadetetan ikusten den berrizitasun berria neska habo antzesten ikusten ahaltzen. Eta neska horien leku importanteago hainak hasteko, maider egiapali, hor artazkian eskuin dena, maider egiapali elkarrizketa bat egin diogu, eta hark egola garrantzitsu bat behitzin sohitako maskadan emazte gisa, gu egatuer rapostu eman deitu. Jakin nahi ginezun maskadan, ze ekargu ikentzunintzuk sohitan 2016an. Ordinin sanusu buhame handeia eta laboaixa zuzun sokotzen partez. Garria kandiatu genizun, bost neskatila beginen eta sokotzetan bigabaizik eta nahi beginin elkiamini bat ekarri behitasun zunbait maskada hori. Ordina laboian istoia zuzun ebe laboaixa ziela, gatna egiten ziela, bat dien lau ardi eta horiekin egin ditugu antzerkitipi bat laboien gainean, oaiko jentek ebai behar bada hobekia ahatzamaiten medien laboietan eta sokotxetan, zenta lan hoi ebe espeita habo ustez espeitxe habo gihoik. Ados, ardin segi sortu zen zien ardin maskadan zehar eta ondotik nula etxekizien. Ebe buhame handeekin ebai girohun bat etxekidizien, eta bost neskada eginen, eta ordin emazten indar hami bat nahikien dizubiak utxe, eta ez egin potxeko bezala. Bon, eta jentek ebai untxarun artidizie, erri egin dizie, eta ordin goie prefosta plaze ditan dizu. Eta maskadetan, nuista etxetan jaten ginitun, ordin etxetan jatea ebai bortxatxetia mintzatzia jente dibatetan ezkutsunaz bortxatzeta gutzen, eta ordin errenkontratzen tutsu Sibioko herritarrak eta zigarri goxo ditu, gihorun bat baginizun okoen artin, gazten artin ebai giro goxo bat duzu, eta oai lehen beno hanitxez habo rian bikutzu eta oai garretzin egoiten. Ados, ordin jaiten ahal dizugu emaztek leku handiago bat ukentziela maskada hortan? Bai, mini bat zen. Botikuk ebai haleike, beltzea botiko behitzen, bena ema duk egaz sohitan baditzugu neskatzila hanitx, ordin hartzen parte hartzi eta nahi genitzen kendezen bai garbi bat haleike maskada hortan.
Hara ordean hoizen meider hegi apalen elkarrizketa, eta segitzeko nik maskadetan agertzen dian pertsonaien aurkezpen bat eginen daiziet. Ordean pertsonaiak bi taldetan zatitzen dira, hoik beltzak eta gorriak. Ordean beltzak dira zaratatxu edo heotxegile eta zikinak, hoietan txartzen dira kauteak. Ordean kauteak usin seinak agertzen dira eta urtoz agertzen dira pitsu eta kabana pertsonaia emblematikoak. Bena, jale, urte batetik bestila eta aktualitatea inabea ebai, beste pertsonaxe zunbait pizten dira. Eta adibidez hor Jona Lemu ikusten ahalduzie, ezpeizeko maskadan agertu zena, eta horrek jakusten zian beraz atentatien eta aktualitate guzi hoi. Eta ondotik badia buhamiak. Ordean buhamek mundiain utzulia orkesten deikie, ezpatak dutie, zurezkuak, eta pentsazten deikie ebai zirtzilei basena farroan. Segitzeko beltzen aldetik, sohotsak eta kauteak badia, ordean sohotsak kublakaiak dira, eta urtsintza di bugainen, eta ordean hen lana da jaunain ezpatain sohostia, eta kestuk beharnez ez mintzodia, eta hek zamaltzainain zirikatzea di lanbide gisa. Hoi beltzen aldetik zela, gorriak garbi ordenatu eta doto edia, dena xarri eta hoietan dantzaiak ikusten ahaldia. Ordean dantzaiak bost dia, lehenik txerreoa, gatuzaina, zamaltzaina, intxenaia eta kantinerxa, eta bakotxak be instrumentia du. Ordean txerreoak txerra edo isipua, eta hua beita abiatzen ispitu txarrak baztertzen duztu, joaldunen gizala. Ondotik gatuzainak, gatia du, zamaltzainak samaia, ordean korpitza erdi samai eta erdi gizona du, eta zaldiko pertsonaia ikunpatzen ahalda. Ondotik kantinersak barrikota eta entxenaiak bandea, eta ordean bandea da Sibioko bandea, bena jakin behar da, lehen beste garai batetan entxenaiak frantses bandea jamaiten zila, joki eta ikusten ahalda ordean denboak untxan kambiatu dela eta ez dela habo frantses bandea jamaiten. Gorrian aldetik ez baitia dantzaiak baizik, agertzen dira bai kukulioak, dantzai gaztik eta marresalak, ordean samaiain huniak fejatzen dutienak. Eta irentzeko jaun eta handeia, ordean huk izigarrintxoa jauntxi, kark pantalu egera, txapela, handeiak arropa sui eta ahin bat, hek klase sozial maila bat jakasten die, eta alaboisak uhunez jauntxik, hek klase apalago bat jakasten deikie. Ordin nik esplikatuko daiziet maskadak nula egaiten dien. Ordin goizian barrikadak egaiten zia herriko toki ezberdinetan. Barrikadetan dantzaiak dantzan aitzia eta usin lehenik herriko dantzaiak dantzatzen ditie. Maskadaikaiak rezibitzeko bezala. Ondotik gehienetan kauteak eta burramek maskadakaiak aminibat ukuazeko bezala atze batekin iretzen dizie erditan. Sorotzek berse bat edo bi kantatzen dizie, usin herria elotuik, eta geho denak elkarrekin, herrikoak, maskadakaiak, dantzaiak eta denak, lizentzia jateko eta burrak baten edateko. Beste barrikada beteta juri beno lehen, eta gutigoa behea goizin lau edo bas barrikada jatzia. Egerditan dependi herrietaz, sumaitek maskadakaiak herrenetxean errezibitzen ditie, eta beste sumaitek afai komun bat prestatzen die. Eta ahatsaldian hiuak eterdi lauen antzin hasten da maskadaen maladia, dantzaiak berriz banaka pasatxo ondotik, burramek haien munduko itzulia kontatzen deikie.
ondotik kestuek pasatzen dira eta gaute itzulia da. Eta hor herri bakoitzeko berri maltsurak kontatuak dira. Eta urrentzeko, Pisurbil eta berpiztu ondotik, jokala guziak berriz esena jiten dira. Eta hor urrentzeko kantia denek elkarrekin kantatzen dute. Bai, beste informazio zumait guetako importantienak aipatuko ditugu. Bena lehenago elkarrizketa bat entzunen dugu, aian dena, Liseon dena Bernat Etxeparen terminalin. Eta aurtenko muskuldiko maskaran parte hartzen dira. Egin hun aiande? Egin hun. Egin hun maika? Ardin hik aurten parte hartzen duk muskuldiko maskadan. Ze rolata nahi hiz? Goizan egiten dit kestuen kargia eta restitan kaute. Ados, eta sugur egiten tukala plaza egekin? Prefosta, horiek bezala. Ados. Nahi gunean jakin nolako girua sortu zen aizalen eta laguntzalen artin? Beti kenizu giro unago artin, hoko zagutzen gututzu herritipia bekia. Bena, bai, elkartzen dizu, bai, haste bioz elkartzia eta entrenatzeko eta emaiteko ebai eta Siboko plazetan, eta laguntzaileek epai hojatutzu plazeekin, herritarrako jo, eta untxan zuiten zu. Untxak din. Eta, bai, segurri ikendela bestik beno txarrago igandeen maskada bat? Noloi. Stakiat zuin duzi adibidez hobekien eman edo zuin bitiago? Txarrena izan duzu haste behuntan hor, idauzen. Tukututzu ahont behant eta plazara, tulunek une egentu, zumait erdi mosko gebai. Eta gero hobena, korki gero horrentza lexan zutuzun gaizki. Eta korki horrentza egantutzu bai, eta gero hunaekin, eta esantek segitzen izi hontza, eta Ados, eta ebe irentzeko jakin nahi gunean, eia maskadek herrietan zehar, eia uskain bilpenin goa bat ekartzen zian ala ez? Bai, petxatzu, bai, beste ikusgarri horiek bezala, surtut eta antolatzen din herrien. Eta bagotutzu, bazuzun paketa uskain delegatzen ziena, bena etziena emaiten. Eta maskadak ingeozta hasten tienak emaiten gu hartin, eta gero jentik bai horretutzu ez dizi horrean delegatzen, me bardin inbia maiten nizu eta ikusleentako uskan eta ikasten hastia, holako herrietako eta ikusgarrien eta ikustez, eta bai, maiten nizu bai, inbia. Ados, ebe eskerrik anitz eta ikus arte. Eskerrik anitziek. Goizet beraz, aiande bajetzen elkarrizketa, hark aurten muskundiko maskadan parte hartzen behitu, eta segitzeko sasik beste informazio zumait aurkeztuko dutu maskada ibuz Sibeguan. Ordin, aurkezpenin egin izan den bezala, maskadak maitatu iktia bai Sibeon eta bai Euskal Herrin, bena jakin behar da haleike kritika zumait eginak tela, eta Sibeon barrenin bereziki, hala nola dantzai buz gehienetan. Egan nahi duguna da igaite dena Sibeon, herri bakotsak badila be Sibotar dantzan ikasteko manea eta puntiek ez dira bortxaz bermanean eginik herri buzietan. Eta igaiten edo gertatzen dena da kritikak egitik dela herrien artean, adibidez puntu bat ibuz, maiteko manea edo hola. Eta ordin ez du bortxaz gidorun bat ekarten, eta dantzaiak preso pentia eta hori ez da bortxaz maskadetan igan behar dena, eta kritikak badia ondorioz eta ez da gidorun bat dantzatzeko. Eta beste gaiza bat aipagai dugu, hala nola buhamek egiten dien epaiketan edo kautek egiten dien pedikin, igaiten da kabanak egiten dilaik adibidez herriko pertsonei buzko txiste edo horako gaizak, zumaltaldiz txiste horiek ez dira untsa ejanik edo txobea pusatu itia, eta ondorioz
Zumalteiz, jente zumait gaitzitzen dira, eta hoi ez da bortxaz kaso egin behar da, egiten dugu nahi. Eta ordean aurkezpenaekin irentzeko, ondorio bat emanen daiziet, denen izen nila, ordean ondorioa simpleki Sibeua inkasian, da Sibeua provintzia tipia dela, eta euskalki abeatsa izanike, euskal bilpena ez dela izigarri huna edo aski handia, eta ondorioz maskadek, hor ihauten denboa horretan, euskal bilpenai goa bat edo bultzada bat emaiten dioe, horrek maskadek laguntzen behitie Sibeotarren biltzen eta Sibeotarrak ez dienake, eta ordin trukaketen egitea, jentzain ezagutzea, eta ordin simpleki euskaz mintzatzia, azkenin hizkuntza behita kultura guzien oinahian. Eskerrik hanitz.